Txaldeon, mila esker agerraldi honetarako egindako deialderi erantzutagatik. Gaur hemen agertu zareten eragile, ordezkari guzti eta eotegi izan ez den guzti. Eragile guztien izan hitz hartuko nik. Orduan bide honetan ondorengo eragileak bat egin dugu: Aralar, Eusko Alkartasuna, Ezker Abertzalea, ENE, ELA, LAB, HT Gelditu Elkarlana, Autoeskola Antikapitalista, Bai Euskal Herriari, Bilgune Feminista, Esait, Etxerat, Euskal Herria Sozialista, Euskal Herrian Euskaraz, Ezker Abertzaleko Gazteak, Galtzaundi, Gazte Abertzaleak, Herrira, Ikasle Abertzaleak eta Jatorkin. Azken garaietan, Gobernu Espainiarra sustatuta temati dabiltza, Euskal instituzioetan gureak ez diren ikurrak inposatzeko deman. Gaur egun, kasik, Tolosaldea eskualdeko udal guztietara iritsi dira Espainiar bandera udaletxan jartzeko agindu irmoak. Asmotxarreko inposaketa hauen aurrean, gure hausnarketa egin eta zabaldu nahi dugu euskal jendartean. Ez gara mapetan agertzen, baina egunero egunkarietako azalak betetzen ditugu. Beste edozein lurralderen pareko garela diote, baina gure hizkuntzan mintzatzen garenean ez gaituzte ulertzen. Gure artean ezberdinak garela diote, baina ez dago ibai ez mendirik banatzen gaituenik. 3 milioi euskal herritarrak osatzen dugu nazioak Euskal Herri izena du. 30.000 kilometro kuadratu barna bizi gara, naiz eta 2 estatu eta 4 zatitan banatzen gaituzten. Ez gaituzte ulertzen, baina gure izate eta nortasuna ezabatzeko helburuari eusten diote. Oso modu eta era ezberdinetan tratatzen gaituzten arren. Lapurdi, Benafarroa eta Zuberoan ikurrina mami ustu eta folklorearen baitan ito nahi dute, ikur gisa darabilte, beti ere izaera ofizialeko kokagunetik urrun. Nafarroa garaian, ikurrina legez debekaturiko ikurra da. Beraz, ez dago euskal ikurra eraikin publikoetan agertzerik. Gainera, lurralde hori kudeatzen duten administrazioetatik eraikin publikoetan Espainiar ikurra jartzera behartu nahi gaituzte. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan berriz, ikurrina, Espainiar agintearen menpeko ikurra dela agertu nahian, legez behartu nahi gaituzte instituzio publiko guztietan ikurrinaren alboan Espainiar bandera jartzera. Eta horren adibideak 3 herrialdetako instituzio ezberdinetan aurkitu ditzakegu, bai udaletan, bai eta foru aldundietan. Euskal Herria desagerrarazi nahi dute, eta horretarako Euskal Herritarrak desagerrarazi behar dituzte. Horregatik inposatzen dizkidute beraien ikurrak, gureak bailira hartu ditzagun, gureak direla sinetsi dezagun. Gure ikurrekin batera agertzen dizkidute hasieran pareko bailira, ondoren mendeko izateko. Geure ikurrina. Ikurrinak Euskal Herri osoa eta Euskal gizartearen gehiengo batzen duen bitartean Espainiar banderak inposaketa, errepresioa eta erabakitzeko dugun eskubidearen ukazioa barnabiltzen ditu. Ego Euskal Herrian, bandera Espainiarra da gatazka eta talka sortzaile den ikurra. Horregatik gure ustetan, Euskal instituzioetan ikurrinak egon behar du. Beste Euskal ikurrekin batera eta ez inposaturiko atzerriko bandere. Euskal herritarroi dagokigu gureak diren nortasun ikurren defentsa burutzea. Ez gara Espainiarrak, ez da frantsesak. Euskal herritarrak gara, eta gure herriaren eta bere etorkizunaren jabe izan nahi dugu. Ez dugu nahi gure ez denik. Agiria usinatzen dugun kolektiboetako ordezkariok ondorengo adierazten dugu. Gure nortasuna eta gure izatea ukatu nahi dutenen aurrean zutitzeko deia luzatzen diogu euskal jendarteari. Inposaketen aurrean, herri gisa erantzuta ezinbesteko dela uste dugu. Horregatik, dei egiten dugu martxoaren 9an, eguardiko 12etan Tolosako Triangulo plazatik abiatuta, geure ikurrina inposaketarik ez lelopean antolatu dugun manifestazioan parte hartzera. Euskal Herrian indarrean diren instituzioak gidatzen dituztenei, Euskal Herriaren aitortza eta buru jabetza lortzeko lan egin eta Euskal Herritarron nortasun eta identitate zeinuak sustatzeko deia luzatzen dizuegu. Nazio gisa, agertzen gaituzten ikurrak babestu eta zabaltzeko eskaera luzatzen diegu. Bide beretik, mozio bat aurkeztuko dugu Tolosaldeko udaletxe guztietan, inposaketa salatu eta manifestazioarekin bat egitea eskatzeaz gain, nazio gisa agertzen gaituzten ikurrak babestu eta zabaltzeko eskatuz. Euskal Herriko alderdi politikoei, Euskal Herritarren borondatea eta erabakiak defendatzeko deia luzatzen diegu.
Gaur egun, Euskal Herrian bizi dugun egoera ez demokratikoa gainditu eta gure herriaren nortasun eta identitate zeinuen defentsa egiteko prest gaudenokin batzeko deia luzatzen diegu. Horretarako ezinbestekoa da Euskal Herriaren nazio eskubideen defentsan aritzea. Euskal alderdi politikoei inposaketek salatzeko deia luzatzen diegu eta Euskal Herria ardatz eta sujetu izango duen marko berri baten eraikuntza murgildu daitezela. Euskal Herria izena eta izana elkar uztartzea ezinbestekoa da gure herriaren etorkizunerako. Horregatik, egunez egun, gure izatearen isla diren nortasun ikurrak agertzea, aldarrikatzea eta erabiltzeak berebiziko garrantzia du gure herriarentzat. Bide berean, Euskal Herri osoko herritarrei inposaketari aurre egiteko deia luzatzen dizuegu. Estatuetatik eratorriko inposaketak salatuaz eta geureak diren nortasun ikurrak erabili eta zabalduaz. Bakoitzak bere esparrotik Euskal Herritarron eskubideen defentsan aritzeko behar agertu nahi dugu. Nazio bat gara, geurea ikurriña. Bilagonan 2013ko otsailaren 14.